Ander, zuk seme alabarik baduzu, ezta? Bai, bi ditut. Bi? Ze adinetakoak? 4 urtekoa eta 2 urtekoa. 4 urte eta 2 urte. Eta aisia euskaraz garatu ahal izateko aukerarik baduzu hemen bertan? Bai, alde batetik Bernat Etxeparek eskolaz kanpoko jarduera batzuk proposatzen ditu, eta gero badia beste enpresa batzuk ere, Gindaia bezalakoak adibidez, eskaintzen dituztenak beste aukera batzuk, patio orduan edo bazkal ordu horretan. Eta adibidez hemen festak etortzen direla edo demagun hor ere sortzen dira euskarazko eskaintzak? Sortzen dira, baina gian ez oso bideratuak euskarazko ekintzetara edo. Puzgarriak eta horrelakoak bai, noiz hemen badantzerkiak izaten dira, horrelako gauzatxoak izaten dira, baina ez da gehiegi ere izaten askotan. Eta puzgarriak eta daudenean begiraleak, ez da... Begiraleak denetarik egoten da, Kontua da, ez dakit eskatzen zaion, euskalduntak izatea. Enpresaren arabera, ez da? Bale. Osa bakoitzak berak hartze ditu. Eta kirolari dagokionez? Kirolari dagokionez, badira jarduera batzuk, adibidez igeriketa. Bai. Kontua da, euskaraz eta batzutan kopurua edo izen emateko kopuru hori txikiagoa izaten dela. Eta gaztelerakoan kopuru handiagoa izaten dela. Orduan batzuetan, berala betetzen dira... Izena ematen dutenen kopurua edo plaza kopurua? Plaza kopurua, eskaintzen duten plaza kopurua. Txikiagoa izaten da normalean euskarazkoa eta orduan berala betetzen dira. Eta gelditzen dira batzutan euskastelerazko plaza horiek. Kontua da, zuk zure semean aizialdia euskal izaten nahi baldin baduzu, horrek ere murriztu egiten du ere aukera pixka bat. Eta kontuan eukita eskaintzen diren plaza horiek baino handiagoa dela eskaria, ez da ezer egiten eskari hori handitzeko edo? Eskatu izan da ateratzeko, baina batzutan ordutegiak direla eta igeriko ordutegiak eta zailtasunak izaten dira. Baina eskatu izan da, halakoetan begira, hauek gelituak kanpoan, lortzen badituko ez da izen bat aterako zenukete, eta orduan esate izute, izango litzatekeela beste kontu batzuen araberakoa. Guzti hau bideratzeko edo eskari hauek handitzeko eta joaten zaretenean eskari hauek egitera, joaten zarete banaka edo biltzen zarete gurasoak adibidez baduzu zerbait antolatua pixka bat euskarazko jarduera horiek? Kanpoan gelditutakoak edo elkartzen dira beste komentatzen zaie eta esaten diete joan igerilekura eta hitz egin haiekin eta aukerari dagoen, normalean taldek egiten saiatzen gara. Eta ze jarrera jasotzen dituzue, zuek horrelako eskariak egin da gero? Bueno, normalean saiatzen dira nolabait tokitxo bat edo txokoren bat ateatzen egin ahal izateko. Kontua da hori, batzuetan ordutegiak ez duela ematen, eta orduan ezin daitekeela beste taldetxo bat atera edo dena erakoa. Eta inoiz gurasoen artean edo sumatu duzue zerbait, ez dakit, esperientziaren bat, zuek euskaraz nahi izatea eta ez dakit, jarreraren bat edo... Jarrera itxusirik edo zuzenean ez dugu jaso edo ingakialan, nire inguruan inork ez du jaso, Gero kontua da ez dakit, gertatzen dira noiz olako gauzatxoak, nik uste dut batez hori plazetan eskaintza bera, batzutan murriztzagoa edo txikiagoa dela konparatuz gaztelerakoarekin. Horregatik askotan, ditugun aukerak batzutan txikiagoak izaten dira. Eta aurrera begira nola ikusten duzu? Egoera hau hobetzearen alde zer egin daiteke edo nola ikusten duzuzuk? Ez dakit, gero horre nik uste dut administrazioak ere diru laguntzen bitartez edo lagundu beharko dituzkela alako enpresak aukerak gehiago emateko orduan. Askotan ere, nik uste dut ez direla gauzak ateratzen, badutelako lan handi bat atzetik eta orduan hor gelditzen dira. Baina bestela nik uste dut aizialdia zara eta gore joan behar dela, kontua delako aizialdira joatea bai, euskaraz egitea jarduera bai, baina kontua euskaraz bizi nahi baldin badugu normaltasunez bizi behar dugula eta askotan aurrak ere ez dutela ere bere inguruan ere gehiegi kostatzen zaiela euskaraz aritzea, nahiz eta jarduera horretara euskaraz joan. Horregatik nik uste dut zerbait gehiago egin behar dela eta atzetik lan handiagoa badagoela, gurasoetatik hasita adibidez. Bueno. Orduan, lan horren zaigelituko gara, baina aukera zabaltzeko esperantzarekin ere bai, ez da, Ander? Aukera hor daude eta esperantzare bai. Oso, eskerrik asko zure esperientziagatik. Zuei, ongi izan. Euskararen normalizazioan aurrera egiteko, aisia eta kirola garrantzi handia duten esparruak dira. Gure egunerokoan, geroz eta denbora gehiago betetzeaz gain, horiek izaten dira unerik atseginenak. Beraz,
betetzen eta asetzen gaituzten ekintzak euskaraz egin ahal izateak garrantzi handia du. Bereziki garrantzitsua da belaunaldi berrientzat. Familia transmisioa bermatzerik ez den kasuetan, eskolak betetzen du funtzio hori. Bertan jasotzen dute hizkuntza formala eta ezinbestekoa da, baina euskaldun iraungo badute, espazio informaletan ere euskarak bere lekua irabazi behar du. Horra hor, aisia eta kirola euskaraz egitearen garrantzia euskara normalizatzeko. Asko eta asko dira ordea euskaldunak topatzen dituen arazoak bere denbora librea euskaraz betetzeko. Begirale, formatzaile edo entrenatzaile euskaldunen falta, taldeek kudeatzeko irizpide falta, antolaketa desegokiak. Hori gainditzeko, gaur egun Nafarroan zer egiten ari den kontatuko dizuegu. Eta baita, proiektu interesgarriak aurkeztu ere bai. Hasteko Ruben Goñi elkarrizketatuko dugu. Ruben, Kirola eta Gazteria Institutuko zuzendaria da. Ruben, ez da oso ohikoa, tokatu zaintzaigulako beste lekutan egotea ere, baina elebiz daude kartel gehienak hemen edo denak, ezta? Bueno, hori izan da gure lan bat, ez lehenengo lana, ez? Euskara bizkuntza ofizialak Nafarroan presente egotea, ez? Nafarroko kirol instalazioetan, kasu honetan. Ruben Goñi, Nafarroko gobernua eta Kirola biak uztartuko ditugu zurekin, Zer egiten du Nafarro, edo baldu proiekturik Nafarroko gobernuak euskara eta kirola uztartzeko? Bueno, guk esan duen bezala, leheneko barruan Nafarroko Kirol Institutuan hasi ginen lan egiten, euskararen egoera nola zen, batzorde bat osatu genuen, barne lana egiteko. Eta gero hortik ere kanpo lana, nolabait beste eremukin, herriekin, elkartekin, federazioekin lan egiteko ere plangintza bat egin nuen, ez? Hau dana, Euskara Biderekin batera, institutuarekin batera, eta bueno, bien artean plan bat, ez? Lan plan bat, Euskara eta Kirola bienen artean edo lana elkarrekin egiteko. Azterketa egintzen eta plangintza ere bai, baina suposatzen dut gero plangintza hori aurrera eramateko baliabideak ere beharko direla. Hori da, bai, batzu baliabide ekonomikoa badira, adibidez, gauza hauek aldatzea, baina bestaletik ere pertsonal baliabidea, ez? Teknikariak, bai euskara teknikaria, bai kirol teknikariak elkartu eta hortik abiatu, ez? Batzuk eragiten duelako antolaketan, pertsonalean edo arreta zerbitzuan edo nola hori dana martxan jarri Nafarroko Kirol Institutuan, baina aldi berean ere, beste elkartekin ere elkarlana egin behar dalako, ez? Euskara eta kirola ez dagoelako gobernuan, baizik eta herrietarren artean hor dago, ez? Bintzat. Euskararen normalizazioaren prozesu honetan, kirolak badu berez eregina, zeren guk geroz eta denbora gehiago ematen dugu kirolean esan dezagun, gure denboraren parte handi bat kirola gehoka. Baina kirola euskaraz praktikatzeko dauzkagun eskubide horiek bermatu daitezen, zer egiten du Nafarroko gobernuak? Bueno, hor lehenengo pausua egin genuen izan zen, hementxe eragaren, Kirol Medikuntza Zentruan jardunaldi bat egin genuen euskara eta kirola egoeraz pixkoat gogoeta eta hausnarketa egiteko. Eta hor atera ziren, ez? Realitatea dana, egia esan hezkuntza formaletik kanpo, hortik beste gune horietan, beste eremu horietan, adibidez kirolean edo aisialdian, euskararen presentzia bermatzea edo behintzat eskubide hori bermatzea, oraindik ere lan asko daukago egiteko. Orduan guk, nola hasi garen hori pixkoat lan egiten, adibidez federazioen bitartez, ez? Nafarroko Kirol Federazioekin eta Euskara Biderekin elkarlanean jarri dugu, kasu honetan 20.000 euro, federazioek euskara erabiltzeko. Bai komunikazioan, jardueretan, aurkezpenetan, webgunetan, orain arte landu gabeko esparrua zelako benetan, ez? Jarri duzue baliabide hori, 20.000 euroko hori, baina ez duzu uste presentzia hori bermatzeko arauren bat edo beharko genukela? Esaten duzun bezala, bai megafonian edo prentsa horrekotan edo... Bai, gero ere sartu ditugu nolabait diru laguntza deialdietan, hor ere bermatu beharra dago euskararen tratamentua, irudia Nafarroko gobernua ofiziala dena, baina gero badago ere beste puntu hori esatuzuna, benetan erabiltzea euskara kintzetan, kirole kintzetan, hor erabilera hori nola bermatu, baita ere jakinda nolako erraitatea daukagun, segun sezonaldetan eta gero ere hori
Euskadi nola txertatzen zaion Euskara legea eta hortik nola ze askotan guri ere Nafarro osoa hartuta planteatu digute, ez, azkenean. Eta hau bete behar da horrela Leitzan eta Kortesen, edo hau nola egin behar den, ez? Eta aurrekin gertatu daiteke gauza bera, ez? Nik ezagutzen duan ere mutan, Sakanan edo Larraun lekun berrin, Euskararen egoera, segun zerrietan, uneko una izan daiteke beste batzuetan, zailtasuna dago, talde horiek aurrera eramaten, lehenengo monitoreak ere, lortzeko euskaldunak, eta beste aldetik ere, horko errealitatea dalako batzutan euskaldun arraldunak, eta hori pixkoat nola koordinatu edo ze protokoloak martxan jarri, ez? Hori ere daukagu hor aukera, eta gainera Gipuzkoan eta beste lurraldeetan oso ongi landu da, orduan hori saiatu bat gara martxan jartzen, ez? Aipatu dituzu monitoreak, oso garrantzitsua da entrenatzaileak edo prestatzaile horiek euskaldunak izatea, oso garrantzitsua da, baina gabezi hori ere aitortzen didazu. Nola bermatu dezakegu entrenatzaile euskaldun horien? Guk hor badakigu batez ere udaletxeekin edo mankomunitateekin elkarlana egin behar dugula, ez? Badira urte asko adibidez Sakanan edo Bortziri aldean edo badirela planak zerrenda monitoreak lortzeko, formakuntza emateko. Egia da kirolaren egoera dela bolondres asko daudela, ez? Hortaz, bolondres horiek euskaraz ez badakite, zaila da pilota elkarte hortan adibidez euskara presente egotea, baina zer egiten ari garen da lantzen bizkoat kasunetan udaletxeekin, gero guk udaletxe hori diru laguntza ematen diegu, da bizkoat zaila ulertzeko, baina gure lana ere batzutan da erraztasuna ekonomikoki edo baliabide horiek eskaintzea. Erakutsi behar dizut bukatzeko bideotxo bat. Preguntas? Arratsaldeon gaizka. Bai, Juan. Bueno, amets gaiztoak ez duetenik aurrera egin behar. Bai, esan da porrot gogorra izan da gaurkoa, ez, guretzat. Arerio zuzen baten aurka, baina taldeak bukaera arte lan egin du eta horrez dago ezer esaterik, ez. Lehenengo goleko hutzak mina indigu eta gero hortik aurrera saiatu gara, asko ailegatu gara areara, baina... A ver, por favor, Mister... hace siempre, ¿vale? Lo hacemos ahora en euskera y luego en castellano, como se ha hecho siempre cuando actúa el Barça u otro equipo, ¿de acuerdo? Entonces guardamos silencio y respeto, eso es una falta de respeto, ¿de acuerdo? Adelante, disculpe, Víctor. Le dejamos escuchar un poco, por favor. Vale, ya está. Disculpe. Continúa. Bai, ez duela etenik amets gaiztoak. Ez, Arerio zuzen baten aurka galdu dugu eta, porrot gogorra, ez da. Nik uste dute... ¿Pasa algo? ¿Pasa algo? Pero vamos a ver, señores, que llevamos en primera 6 años y cuando ha venido el Barça se ha hecho primero una pregunta en catalán y otra en castellano. Es que no sé a qué vienen todos esos textos. Nunca tengan niveles nada más. ¿Viste por aquí? Euskarazko kirola sustatzen duen batentzat, Hori gertatu zaigu guri ere hasieran, hitzaldietan eta holako aurkezpenetan ere askotan esaten du nola hasiko gara, euskeraz da erderaz, agurra euskeraz da gero orderaz, gero tartekatzen zentzule ditugu aurrean, eta nik adibidez kasu honetan eta beste holako batzuk ere ikusita eta jardunaldietan ere izan genuen etorri zen Abel Barriola, etorri zen Perurena, euskaldun aldetik ere etorri zen kirolari profesionalak eta hor eskarmentu handikoak eta esaten ziguten, askotan holako egoera bortitza bezala, eta nik uste dut izan behar dela respetua eta aipatzen du moderatzaile horrek, respetua, ez da azkenean hizkuntza asko daude munduan eta bakoitza ditugu gureak eta hizkuntza horiei respetua zor diegu eta bera hasieran hasi da euskeraz, gero esango du orderaz. Euskaraz galdetu diote, euskaraz erantzungo du eta ingelesez albadu eta kanpora joaten diren entrenatzaileak gureak asko ditugu ere bai, Frantzian edo Inglaterran eta egiten dutena segun hizkuntzetan galdetu, ez da, katalanakin ere bai.
Hortaz guri ere askotan olako murmuiak eta, bueno, izan ditugu, batzutan, eta nik askotan esan dugu, lasai, nik aurkezpena egiten dut, eta bai, egia da batzutan dela ez dakitelako ditu, gero ingo dut erderaz, lasai egon, batzutan da, hasiko da, eta igual ez du zer esango erderaz, eta ez da hori. Uste duzu hori dela? Bueno, batzutan agian hori da pentsatzen duguna, nik gero esango banu behitu, orain ingo hau eta gero hau, eta jarraitzen baute ja badakit ez dela hori, baina askotan horri biltzen gara komunikazio aldetik nolako trataera, eta geratu daita alrebes ere, azkeneko batean pixkoat holan geratu nintzen nahiko eremu euskaldun batean, eta gure aurkezpenak nahiko erdaldunak ziren, nirea izan zen euskalduna eta erdalduna, baina beste batzuena erdalduna izan zen, eta lako herri batean zen, hau nola izan daiteke. Baina nik nabaritzen nahi ez eta baita adieskazuetan futbolan, Osasunan adibidez, euskararen trataera badoala pausuak ematen. Nik esaten duan beti, alkate egon naiz da kirol teknikari, garrantzitsuena da pausu aurrera ematea. Badakit askotan nahi dugula pausu handiagoa, hori eskatzen digun olai gorputza, baina benetan pausu aurrera bada eta sendoa atzera ez du egingo. Ruben, Osasuna aipatu duzu eta Osasunak berriki institutuak aldatu ditu euskarari leku handia eskainiz. Hori erreferente izan daiteke, nola baloratzen duzu guzti hau? Nik uste dut hori dela, aipatu dituan pausu horiei adibide bat, eta nik uste dut oso garrantzitsua. Azken batean, sadarrera, joaten garen, ia bat, 18.000, 15.000 ikusle horien artean euskaldun asko daudelako, eta baitaren gizarte osoan, ez? Beste kirol taldeek ere egin dituzte eta egiten zituzten ere aurretik, hor dago Naitasun Asko baloi taldea, Sota Berare bai, txirrindularitzan ere, baina egia da, elkarte bat bere estatutotan ja bermatzea nolabait hizkuntza eskubide horiek badala beste pauso garrantzitsu bat, eta gero hori entzuten dela eta irakurtzen dela, banatzen diren liburuetan, megafoniatik ere, gola edo aldaketak daudenean. Esan dezakegu Nafarroan kirolak Osasuna hobetzera duela? Hombre, tarte asko dauko hobetzeko, Osasuna taldeak ere hobetzeko bezala kirol mailan, baina gurean ere nik uste dut hor lanean jarraitu behar dugula, elkarrekin, kasu honetan gurean behintzat Euskara Biderekin eta Euskara Bidea eta Nafarroko Kirol Institutua, eta hortik pausuak eman, elkartekin eta kirol elkartekin, eta baita ere federazio eta udaletxekin. Eman ditzagun, ba? Bai. Eskerrik asko, Ruben. Bale, zuei. Lehen emaitzak ikusten hasia gara. Behintzat planifikatzen hasi da kirolaren alorrean euskararen presentzia handiagoa izan dadin. Oraindik ibilbide dexente falta da, baina pozgarria da ikustea lehen pausuak ematen hasia garela. Sakanan urte dexente daramate kirolean euskarari lekua eginez. Interesgarria izanen da bertaratzea eta zertan ari diren ikustea. Goazen! 2006an, okerrez banaiz, egintzen duten euskararen inguruko ikerketa bat haur kirolaren esparruan. Zer maitza izan zituen ikerketa horrek? Bai, ikusi genuen haur gehienak, 80% bat edo euskaldunak zirela, baina monitore gehienak ez zirela euskaldunak. Bakarrik euskeraz egiten ziren zaioak 40% edo horrela zirela. Euskaraz, 40% bakarrik ziren. Eta arazoa esaten duzu ezala, entrenatzaile euskaldun falta horrengatik? Bai, begira entrenatzaile formatuak eta euskaldunak falta ziren, gehienak ziren voluntarioak. Eta behin datu horiek eskuan dituzuela, zer da egiten duzuena zuek? Bai, ikusi genuen garrantzitsua zela begirale euskaldun eta formatuen lanpoltsa bat sortzea. Eta horrela, klubei eta udalei aukera eskaintzekoa izan jende pertsona prestatuak eta euskaldunak, beraien saioak edo taldeak aurrera eramateko. Aipatu duzu udalak ere aipatu dituzu, eta udalei begira sortu zen dituzten jarraibide nagusi batzuk, ez? Bai. Eta suposatzen dut hizkuntza irizpideak ere tartean egonen zirela. Hori da, bai. Bai, Maiak esan duen bezala, ikerketa hori 2006an egin zuten, eta gero pasatziren urte batzuk hor ikusten genuen, bazirela hutsuneak aurren aizialdian kirol eskaintzan bai, baina
hori baino udalak egiten zuen eskaintzan ere baziren hutsuneak eta detektatzen zen arazo bera, ezta? Euskaldunak ziren gehiago, gero erabilera baino erabilera beti jaitsi egiten zen. Orduan, erabaki genuen udalen kirol eskaintzan neurriak hartu behar genituela. Beti ere, saiatzen gara, udalak esaten dugu pixkat eredu izan behar direla, gero kirol elkartei ere eskatuko diegu, baina udalak eredu izatea garrantzitsua iruditu zitzaigun. 2013an hasi ginen horrekin, eta orduan, beste ez genuen guk ezer asmatu, Gipuzko aldean taola nahiko edatua zegoen hizkuntza irizpideen eredu bat edo funtzionamentua. Eta orduan, gure proposamena zen, helduek edo ikastaro batan izen ematen zutenean, beti ere galdetzea. Ikastaro euskaraz jarraitzeko gai zara? Ulertzen duzu euskara, ez? Horren arabera, taldeak banatzen ditugu 3 multzotan. A taldea litzateke ikasleen 100% euskaraz ulertzen dutenean, B taldea 150%tik gora euskaraz ulertzen dutenean, eta Z taldea 150%tik bera euskaraz ulertzen dutenean. A taldea begiraleak horren arabera, taldeen arabera badaki zein izan behar den bere hizkuntza jokaera, ezta? Hezitzaileak, ez begiraleak edo. Orduan, A modalitatean euskaraz emango luke ikastaroa, beti ere, kasu hortan euskaraz izango litzateke. B modalitatean emango luke nagusiki euskaraz. Hala ere, bakarren bat gaztelaniaz, euskaraz ulertzeko arazoak balin baditu, norbaneako azalpenak emanen dizkio gaztelaniaz. Eta Z taldean, nagusiki gaztelaniaz izanen da, baina euskarak ere izan dezake bere lekua, dela gauza motzetan, ez? Aurrera, atzera, zenbakiak, nahi. Aipatu duzu ere bai, begirale edo entrenatzaile falta hori, zuek zer egin duzue lanpoltsa horretan begirale euskaldunak egon daitezen? Zen gauza bada detektatzea zeintzu diren, baina besteekin ere egin duzue zerbait ere? Batetik Amaiak lehen esan duen bezala lan-poltsa sortu zen, eta horrez gain, maten dizkiegu, batetik irizpide horiek zabaltzen saiatu gara, haiekin bilerak eginez, haiei aurrez aurreko azalpenak emanez, eta baita ere formazio saio batzuk antolatu ditugu, eta 2013az geroztik egin ditugu 4-5 saioia, egin ditugu ikasturtero egiten da saioren bat. Ikerketa egin zenuten hasiera batean 2006-2013an egitasmoa martxan jarri, urte batzuk pasa dira, ondorio batzuk izanen ditugu, ez? Bai, hain zuzen ere, guk azkeneko ikasturtenetan bagenuen zenbaki batzuk izateko beharra, ezta? 2013az geroztik ikasturtero udalek antolatutako ikastaroen datuak jasotzen ari ginen, ze ikastaro, ikasleen ezagutza edo lermen maila, eta ze hizkuntzatan ematen zen. Datu horiek ari ginen jasotzen, 2013-2014tik, baina gero zenbakitara eramatea kostatu zaigu pixka bat, baina aurreko ikasturte bukaeran lortu genuen, eta ondori batzuk atera genituen bai. Batetik, begirale euskaldunen kopurua igo egin dela, eta bada hori, hasieratik behar duzun neurria, ezinbestekoa ikastaroak euskaraz eman ahal izateko, eta 176tik 188ra igo da, 12 punto, eta, bada ikastaroren batean jarraitzen dugu lan-poltsa osatzeko badira ikastaroren bat kostatu egiten zaigula oraindik ere, baina, igoera hori hor dago, eta bada nabarmena da bai. Beste datu bat ateratzen duguna da, ikastaroak eman daitezke euskaraz, nagusik euskaraz, elebitan, gaztelaniaz, eta hola egiten dugu banaketa. Euskaraz, gaztelania adina, elebitan esango dugu, edo hortik gora, euskaraz, nagusik euskaraz, ematen direnak ere, igo egin da portzentajea. 152tik, igo ditugu ere 18 puntu edo. Aipatu dizkidazu irizpide hauek, ezagutza mailari dagozkionak, eta hau adintarte guztiari begira dago edo nola antolatu dago? Ez, hori helduendako ikastaroen aplikatzen zaie, helduendako ikastaroi aplikatzen zaie. Gure mankomunitateak egiten dien gomendioa udalei da 16 urtetik berakoendako ikastaroak euskaraz izatea.
Izan ere, sakanan gaur egun 16 urtetik bera ikastetxeetan D ereduan ikasten dute gehienek, eta orduan, eta bestela ere ulermen maila badute adin horretako aurrek. Orduan, udalei proposatzen zaiena da adin horretan euskaraz izatea jarduerak. Bueno, erronkak hor ditugu, fruituak ere bai, eredugarria da egin duzuen lana, eta agian beste leku batzutan ere aplika daiteken lana, zorionak. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko bai. Kirola bezain garrantzitsua da aisia. Eskolaz kanpoko jardueretan euskarak lekua izatea ezinbestekoa da ikastetxeetan euskalduntzen ari diren belaunaldi berriek aukera izan dezaten hizkuntzaren alor informalean trebatzeko. Ikasleak naturaltasunez komunikatzen hasten direnean, esan dezakegu hizkuntzaren jabe egin direla. Zeregin horretan ari dira Dindaiako lagunak. Urteak daramatzate proiektu ezberdinak garatzen, eta hoberena, bertara joatea eta beraien lana ezagutzea izanen da. Ester, azaldu jazu, mesedez, zer da Dindaia? Dindaia, fundazio bada, eta sortu zen, hain zuzen ere, aisialdiko ekintzak kudeatzeko, euskaraz, jakina. Ikusi genuen bazegoela gabezi bat, eta orduan aisialdiaren arloan, eta orduan horri ekin genion. Hasiera batetan bakarrik eskolatan, eskolaz kanpokoak antolatzen edo, guraso elkarteekin batera, eta poliki-poliki, behar berrien arabera sortu ditugu ekintza berriak. Helburua orduan aisia euskaraz. Eta noiz sortu zen hau? 2004an fundazio bezala sortu zen. Eta hori baino lehen, sortzenekin edo sortzenen bitartez edo proiektu hau, lehenengo proiektu hori, eskolaz kanpoko ekintzen aipatu dizudana, sortu genuen, aisialdia. Oso garrantzitsua da, euskara normalizatzeko espazio horiek lortzea, ezta? Eta eskolaz kanpo, zuk esan bezala, euskara ere gure komunikazio tresna izan daitekeela edo dala, ezinbestekoa da. Hortan nirekin batzatoz, ez? Bai. Gainera garai hartan hori zen errealitatea. Eskolan euskara formala gutxi gora bera ematen zen, familia erdaldunetako aurrak ziren, baina gero ez zuten hori non aplikatu edo ikasten zuten hori non erabili. Orduan, orduan zeuden eskolaz kanpokoa gainera, batzutan erderaz izaten ziren, naiz eta ereduan izan, ez zegoelako baliabiderik, ez zegoelako jenderik, horretan arituko zena. Ja, esan duzu guraso elkartekin jartzen zaretela harremanetan eskolaz kanpoko horiek antolatzeko, eta ludotekak eta tailerrak eta antolatzen dituzu, ez? Bai. Hasiera batetan bakarrik soilik guraso elkarteekin aritzen ginen harremanean eskolaz kanpokoak aurrera eramateko. Poliki-poliki, udaletan, euskara teknikariekin batera, beharrak detektatu nolabait, eta horri erantzuna ematen genion proiektuen bidez, proiektuak eginez, asmatuz, sortuz. Ze proiektu asmatzen edo sortzen zen ituzten edo dituzue? Denetatik egin dugu. Bai, adibidez? Adibidez, gogoratzen dut, oso polita izan zen Baztango Ludoplaza. Ludoplazara atera eta han bertan familiak dinamizatu. Euskararen erabilera bultzatzeko. Han ikusten zena zen, gurasoek haien artean gaztelaniaz egiten zutela eta aurrei zuzentzerakoan euskaraz. Eta gero, haiei eskatzen zietena, gero beraiek ez zuten nolabait aplikatzen. Orduan, pentsatu genuen, jarriko ditugu denak batera jolasten, eta hor joaten ziren bi begirale sokekin eta pilotekin eta pixka zirkatzera. Eta Ludoplaza deitu genion adibidez proiektu hori egin genuen hango euskara teknikariarekin batera. Oso garrantzitsua da, familian bertan ere euskara presentzia hori. Eta familia sustendutako Ludoplaza horretaz aparte egin duzu besterik? Adibidez orain egiten ditugu ikastaroak, formazio ikastaroak, baliabideak erakusteko kantak eta jolasak eta formulak eta esku jolasak eta berez jaso ez duten guraso horiek transmititu diezaieten seme-alabei
kantak, jolasak eta euskeraz. Eta guzti hauek martxan jartzeko, proiektu guzti hauek, badituzue baliabide nahikoak? Bueno, gaudenak eta ojala gehiago izango bagina. Giza baliabidei dagokienez, esaten duzu. Bai. Eta gainontzeko baliabidei dagokienez? Bueno, ze beharko zenukete edo? Ze beharko genuke? Laguntzarik baduzue, instituzioaren batek laguntzen dizue, lehen aipatu duzu? Begiragu fundazio bat gara, orduan gure asmoa ez da dirua irabaztea. Horretarako ez ginak hemen egongo, gainera. Baina guzti hau aurrera eraman baina behar da minimo bat hori da. Orduan, orain arte diru laguntzekin funtzionatu dugu, duela 2 urte Euskara Bideak badu, bueno, holako ekintzetarako badago diru laguntza deialdi bat, orain arte ez, Eusko Jaurlaritzak ematen zigun eta Iruñeko udalak ere. Eta horrekin, eta bueno, gure baliabide faltarekin, imaginazioa badakizu, handitzen da. Bueno, imaginazioa martxan jarriko dugu eta orain ametxe eginen dugu, Ester. Eta demagun ez dugula inongo problemarik ez ekonomikoki ez ezer, eta zer eginen dugu espazioiek irabazteko? Zer eginen dugu, denak dantzan jarri, begira. Alde batetik eskola, beste aldetik familiak, beste aldetik eskolaz kanpokoak, beste aldetik okurritzen zaiba ludotekak, hori ere, bueno, ludotekak ere kudeatzen ditugu. Euskara zerbitzuak denak elkartu eta pentsatu. Nola erabilera sustatu, baina denak elkarrekin eta sinergian, formazioa beste gauza bat beharrezkoa ikusten duguna. Orain Euskara Bideak bere plan estrategikoaren baitan hori aintzat hartu du eta ari gara Euskara Bidearen bidez formazioa ematen. Gurasoei? Guk ikasitakoa eta guk ez begiralei. Begiralei formakuntza. Oso importantea da. Azken finean, hemendik, igual urte batean, 70 lagun kontratatzen ditugu. Eske, bueno, volumena izugarria, oso handia egin da. Baina berez ez dute formaziorik nola nik bultzatu eragin aurrek euskara erabiltzeko. Orduan hori formatu egin barra dago. Begirale hori, multzo hori formatu barra dago. Sinez dezan eta adibidez, inori ez zaio okurritzen margoketa ez dakien batek margoketa klaseak ematea. Baina zergatik uste dugu, euskaraz jakiteagatik ez daki euskararen erabilera sustatzen. Igual aurten hori dugu erronka edo helburu, ezta? Bai. Eskerrik asko, Ester, utziko zaituztegu lanean, ikusi du lantalde ederra daukazuela. Bueno, bai. Eta gero eta handiagoa gainera, bai. Hori hona da, bai. Eskerrik asko. Bale, zuei. Plazan jokatzen da euskararen etorkizuna. Plaza konkistatu beharra dago, bertan garatzen edo desagertzen direlako hizkuntzak, plazan hartzen du zentzua. Hizkuntza gutxiagotu bati nekeza egiten zaio plaza irabaztea, eta beharrezkoak ditu proiektuak dagokion lekua berreskuratu dezan. Proiektu horietako bat ezagutuko dugu. Goazen Atarrabiako plazara. Pablo, beti esaten da, hizkuntza bat normalizatzeko hiztunak irabazteaz gain, hizkuntza hori erabiltzeko espazioak ere irabazi behar direla. Aisiak, geroz eta denbora gehiago betetzen du gure bizimoduan esan dezagun, eta aisiak garatzeko, euskaraz garatzeko aukerak, ez dakit zeintzu diren, baina topagunetik ze karpen egiten du, bueno, topagunak ze karpen egiten du helburu honi begira? Topagunetik bat egitasmo antolatzen ditugu, espazioak irabazteko nahiarekin edo pixka laguntzeko horretan. Adibidez, ni mintza praktika egitasmoak kudeatzen ditut, eta mintza praktikak azken urte hauetan izan duten kriston zabalkundea edo asko zabaldu dira. Egun 6.000 eta piko lagun ibilko dira Euskal Herri osoan mintza praktika programa. Eta, mintza praktika, ohiko mintza praktika programa hauek talde txikiak antolatzen dituzte, eta astean behin konpromisoa hartzen dute saio bat egiteko. Talde guztietan egoten da bide laguna ditzen duguna, pixka laguntzailea, pixka bat euskara maila zaintzeko eta pixka laguntzeko eta kudeatzeko. Eta gero, hilabetamen antolatzen ditugu hainbat jarduera osagarriak
espazio horik irabazteko pixka bat horretarako, horretan Bai, espazio horiek izan ditzagun, dauzkazue asteroko mintza praktikakoak, eta gero hilabetero egite dituzue beste mota bateko ekintzak edo nolakoak izaten dira. Taldeen arteko ezagutza bultzatzeko hainbat ekintza osagarria antzerkira joan edo bestelako saioak edo afaria besterik gabe edo jaten gara ikuskizun bat ikustera edo txango bat edo mota guztietako saioak antolatzen ditugu. Saio guzti hauek izaten dira orokorrean kalean eta pixka bat hizkuntza paisaia ere aldatzen edo laguntzen dute asko. Mintza praktika aipatu duzu, baina bada beste bat, Parkea Lagunak edo, hori zer da, Parke Lagunak? Ohiko mintza praktika antolatu genuenean, hainbat eskari etorri dira. Hori da, telebistako eulia, esaten dana. Eskariak etorri dira. Mintza praktikaren aldaera bat gurasoei egokitutakoa, ez? Pixka bat gurasoen eta umen zaintza pixka bat egokituta, ez? Orduan, bereziki halako bi egitasmo ditugu, alde batetik ditugu guraso lagunak, beti eskolaren inguruan biltzen direnak, umeak eramaten dituztenean eskolara edo jaso aurretik biltzen direnak, eta umerik gabe elkartzen dira ohiko mintza praktika saio bat egiteko. Eta gero bestaldetik daukagu Parke Laguna galdetzen diazun hori, eta hauek biltzen dira pixka bat, biltzen dira umeekin parkeetan eta pixka bat hizkuntzaren transmisioan eta ohituretan eragiteko. Eta hauek biltzen dira umeekin, ere ohiko mintza praktika bezala astean behin saio bat egitea eskatzen dugu, gutxieneko konpromiso hori ordu bateko saio bat edo ordu bat erdi, beti ere luzatzen da. Guk eskatzen digun bakarra da astean behin egiteko eta azkenean kuadrilla antzeko bat biltzen da eta aste osoan zehar geratzen dira. Eta mintza praktikan bezala hemen ere saiatzen zarete ziurtatzen gurasoren bat edo pixka bat lehen aipatzen zenuna beti maila altuagoa daukana edo... Bai, mintza praktika egitasmo guztietan edo aldaera guztietan bermatzen dugu guraso bat egongo dela pixka bat taldea laguntzen, maila baxuagoa duen horri pixka laguntzeko, sasatzeko pixka bat, beti bermatuta dago pertsona bat egongo dela euskaldun zarra edo euskaldun berria, baina euskara ikasketa burutu dituenak edo, eta pixka bat eragiteko pixka taldea, pixka bat zaintzeko euskara maila eta horretan bai. Parke Lagunak kalean egiten da, parke ingurutan hitzak dion bezala imaginatzen dut, hor segurazki suertatuko da euskaraz ez dakiten edo erderaz bakarrik aritzen diren gurasoak inguruan egotea. Nola erantzuten dute horrelako ekintza baten aurrean? Bueno, guraso erdaldunak edo ondo ikusten dute eta orokorrean beti galdetzen dute edo saiatzen dira pixka bat hurbiltzen, badira guraso erdaldun asko seme-alabak edo eramaten dituztela eredura, ikastoletara. Orduan beti ere saiatzen dira pixka bat hurbiltzen eta orokorrean ondo hartzen dute. Eta izan da, ez dakit baduzuen anekdotarik edo guri ere gustatuko litzaiguke bertan parte hartzea edo, baina garo, ez dute euskara ezagutzen edo horrelakoak gertatuko ziren. Bai, baina horretan nahiko zorrotzak izan behar du. Eskatzen dugun gutxieneko maila da, ez dakit, euskaraz komunikatzeko gutxieneko maila izatea, eskatzen dugu B1 edo halako maila bat gutxieneko maila hori. Hori bermatu behar dugu horrela izatea, gutxieneko maila hori izatea, talde batean ja erdaldun bakarra baldin badago ja pixka bat helburua edo ja galtzen du eta ja automatikoki erderara pasatuko ziren eta Pablo, esaten ari zara, eskatzen dela gutxieneko maila bat edo komunikazioa eman dadin, ez? Baina demagun jarko izut adibide bat. Nik badakit euskaraz, nire bikotekideak ez daki euskaraz, eta nik parte hartzen dut Parke Lagunak egitasmo horretan. Baina nire bikotekideak ezin du, ez du aukerarik. Gertatu alda, ez dakit, sentitzea, bikotekidea horre sentitzen du, nik ere parte hartu nahi dut horrelako ekintza batean, noa euskara ikastera, ez euskara ez da hemen bakarrik aritzeko, etxean ere erabiliko dut, ez dakit, gertatu dira holakoak?
Bai, askotan gertatu izan dira, halako bikoteak, batek euskalduna dena eta bestea ez dena, eta ezin du jarduera honetan parte hartu. Eta bai, beti saiatzen dira pixka bat hurbiltzen hori, baina guk bermatu behar dugu gutxieneko euskaraz aritzea gutxieneko. Ez da, konpromiso oso handia da, astean behin gutxienez ordu bat egitea. Orduan, halako bikote mixtoak edo... Bai, egon badirela, baina pauso hori ematen dutela? Bai, eman dute, askok eman dute pauso hori. Bai, eta puntatu dira, edo eskolako euskara kurtsoetan, edo joan dira euskaltegira, eta, bueno, gero ere bueltan etortzen dira eta pixka bat ikasi dutena ere saiatzen dira hor sartzen. Beraien arrotasun hori erakustera, ez da? Bai, eta askotan gertatu da, bai, kasu asko ditugu, bai. Egitasmo hauek egiten dituzue leku konkretu batzuetan, badago aukerarik Nafarro osora zabaltzeko? Baduzue laguntza instituzionalik hau garatu alizateko Nafarro osoan? Momentu honetan ez daukagu laguntza halako egitasmoa edo zabaldu ahal izateko. Hau pixka bat jaiotzen ohiko mintza praktikaren barruan edo aukera emateko gurasoei. Azkenean mintza praktika... Bestera bateko mintza praktika bat egiten. Bai, gero parte hartu zuten asko gurasoak izan dira eta pixka bat egokitu behar izan dugu egitasmoa horretara. Orduan, jaio zen mintza praktikaren baitan eta momentuz hor dago mintza praktika programa bai badute nahiko laguntza. Eskerrik asko, Parke Lagunak egitasmo honen berri pixka bat gehiago ezagutzera eraman hauzu eta eskerrik asko, Pablo. Zuri. Begirale eta entrenatzaileen formakuntzan egiten ari diren ahaleginak batetik. Eta euskarak bere lekua izan dezan pentsatutako proiektuak bestetik jaso ahal izan ditugu saio honetan. Nafarroako herritar euskaltzaleak ez daude geldi, ez hoxe. Nafarroako gobernua ere pausoak ematen hasi da. Zerotik abiatuta oso apalak irudi dakizkiguke, baina hasieratik hasi beharra dago. Diru baliabideak nabarmen handitu behar dira. Eta arauei ere garrantzia eman behar diote ezpaita justoa eskubidezkoa den horregatik ordaindu behar izatea. Baina tira, aurrera egiten hasi gara behintzat. Herritarrok ahaldundu egin behar dugu. Eskubidezkoa dena eskatu egin behar dugu. Eta horrela, kirola eta aisia kudeatzen duten taldeek kontuan hartuko dute euskaldunok kirola eta aisia praktikatzeko daukagun eskubidea.